Lana gutxietsi gabe, uste dugu urte hauetan euskerak aurrera egin badu izan dela batez ere euskalgintzak eta euskaldunek egin duten lanagatik. Eta horregatik uste dugu gaur egun honetan norbaiten lana ezagutu eta ospatzekotan beraien lana eta pertsona hauek omendu beharko genituzkela. Eta ildo horretatik abenduaren batean Donostian euskaraz bizi nahi dugu leloarekin bat egin zuten pertsonak zoriondu nahi ditugu eta beraien aldarrikapena Gasteizko Legebiltzarrera ekarri. Uste dugu Euskal Herri osoko eragileekin eta erakundeekin elkarlanean euskara normalizatzeko plan estrategikoa diseinatu eta garatzen hasteko unea dela. Berriro esango dut, uste dugu elkarlanean euskara normalizatzeko plan estrategikoa diseinatu eta garatzen hasteko unea dela. Horregatik proposatzen dugu euskaren normalizaziorako akordio nazional bat egitea, denon artean, eta berau garatzen hastea.